Gaur, berbetan izango gara Gasteizen gertatutako sarraski izugarriari buruz. Zaramagan, duela 45 urte, gertatu egin zen sarraskia hemen San Francisco eliza ondoan. Gaur, berbetan egongo gara martxoaren 3-ari buruz. Mila 1976ko martxoak 3an Gasteizko sarraskia gertatu zen. Borroka eta greba hilabeteak izan ziren azkenengoak, eta langile askok jarraitu zuten martxoaren 3an deitutako zegoen greba. Tentsioa oso handia zen eta goizean egindako ekintza askoren ondoren, arratzaldean San Frantziskoko elizan batu ziren langileak asanblada bat egiteko asmoz. Orduan, Manuel Fragaren agindupean zegoen polizia armatua iritsi zen eta eliza inguratu zuten. Gaz lakrimogenoa bota zuten eliza barrura, leku itxi bat zena, bertan zeuden pertsonei beldurra sortuz. Ateratzea lortzea zutenei jo eta gomasko pilotekin tiro egiten zieten. Egoera ikusita, poliziak egoera konpontzeko komatxoen hartan esaten dut, tiroka hasi ziren. Egunean bertan, Pedro Maria Martínez Ocio, 27 urtekoa, Francisco Aznar Clemente, 17 urtekoa, Romualdo Barroso Txapero, 19 urtekoak hil ziren. Ondoren jasotako zauriengatik, José Castillo García, 32 urtekoa, eta Bienvenido Pérez Moral, 30 urtekoa, hil ziren. 150 zauritu baino gehiago egon ziren baita. Gertakariaren aurka protesta ere beste 2 pertsona hil ziren, Tarragonan eta Basauren. Gertakariak ez ziren ez ikertu, ez da epaitu ere. Kaixo Itxol. Kaixo. Badakizu zer gertatu zen gure auzoan 1976ko martxoaren 3an. Bai, eta tragedia bat iruditzen zait. Eta uste duzu justizia egin dela eta Estatu Espainiarrak zerbait egin beharko lukeela? Niretzat ez da egin justizia eta Estatu Espainiarrak zerbait egin behar du bai. Eta bazenekien orain memorial bat egingo dutela elizan? Bai. Bare, eskerrik asko. Kaixo, lehenengo galdera da, ea badakizuen zer gertatu zen gure auzoan 1976ko martxoaren 3an. Badakigu asamblea bat prestatu zutela San Francisco elizan handagoena auzo erdian, eta langileen greba zenez, polizia sartu zen, bota zituen elizatik eta hasi zen tiroka eta 5 lagun hil ziren. Hori da bai, prestatuta zeukaten haien eskubideen aldeko greba bat edo hainbat asamblada kolektibo eta orduan joan ziren eliza barrura eta gero egon ziren istiloak eta horrela eta azkenean pilo bat zauritu eta bostilako. Bai, eta uste duzue justizia egin dela eta Estatu Espainiarrak zerbait egin beharko lukeela? Nik uste dut ez dela justiziarik egin, estatuak ez du inoiz barkamenik eskatu eta ez dakit zein den soluzio zuzena. Hori da, azkenean Josebak esan duen moduan, estatuak ez du inoiz barkamenik eskatu eta gainera badago fundazioa, Martxoak 3 fundazioa dago dela familiak eta horrela, eta beraiek baita hartu hartzen dutein ez dagoela poliziarentzako edo garaiko estatuko egin den zigorrik edo horrela. Eta ez dakizen izango litzatekeen soluzioa, baina gutxienez barkamena eskatzea iruditzen zait kontu bat errespetuarena eta memoriarena. Bai, eta bazenekiten elizan memorial bat egingo dutela orain? Zerbait entzun da neukan memorialari buruz, baina ez dakit zehazki zer izango den ez ezerrez. Ja, nik ez da ere. Bale, eskerrik asko. Kaixo gaur gaude Lander eta Mariarekin, eta lehenengo galdera. Badakizu zer gertatu zen gure auzoan 1976ko martxoaren 3an? Bai, injustizia handia gertatu zen. Bai, 5 langile zituzten eta oso gogorra izan zen. Eta uste duzue justizia egin dela eta Estatu Espainiarrak zerbait egin beharko lukeela? Nire ustez ez da justizia egin. Bai, Estatu Espainiarrak erantzunkizun hartu beharko luke gertatutakoari buruz. Eta bazenekiten elizan memorial bat egingo dutela orain? Ez. Ni bai zerbait entzun dut. Bale, eskerrik asko. Kaixo, Mai. Kaixo.
Badakizu zer gertatu zen gure auzoan 1976ko martxoaren 3an? Bai, egon zen asamblea bat, eta, langileak atera ziren kaletara bere eskubideak aldarrikatzeko, eta, sarraski bat gertatu zen. Eta uste duzu justizia egin dela eta Estatu Espainiarrak zerbait egin beharko lukeela? Ez dut uste justizia egin denik, azkenean inork ez du erantzukizuna hartu gertatu zena, eta uste dute Estatu Espainiarrak zerbait egin beharko lukeela hori konpontzeko. Eta bazenekien Elizan memorial bat egingo dutela? Ez nekien, baina oso beharrezkoa iruditzen zait. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, kaixo egunon Nerea. Kaixo. Zelan? Oso ondo. Etorri gara zurekin hitz egiteko, zeren badakigu martxoaren 3an erail zuten kide baten iloba zarelako. Bai, ala da. Gustatuko litzaizuke gurekin kafe bat hartzea? Bai, noski, bai. Mesedez sumar ekarri kafetxoak. Azukrea eta goiara. Azukrerik ez dut hartzen. Eta goiara denuzu? Ez da behar. Eskerrik asko. Pixkat kontatuko diguzu nola bizitzen duzun zuk martxoaren 3ko eguna, nolako bizipenak izan dituzun. Esan dudan bezala, erail zuten kide baten biloba zara, eta noiz pentsatu zenuen gehiago sartzea martxoaren 3ko gaian. Bai, ni txikitatik familian kontatu izan didate gertatutakoa, eta batez ere zergaitik erail zituzten 5 langile horiek eta beste 2 Tarragonan eta Basaurin. Baina ez naiz kontziente noiz sartu nuen erabakia gehiago sartzeko elkartean. Izan zen pizkanaka gertatzen joan zen zeo zer. Hasieran eskatu zidaten igual testuren bat itzultzea eta irakurtzea, hasi nintzen testuak irakurtzen edo prentsaurrekoetan edo ekitaldietan, eta pizkanaka jasartu nintzen elkartearen bizitzan. Nik uste dut nera bezarotik aurrera, unibertsitatean eta nengoenean, hasi nintzen sartzen gehiago elkarteko lanean. Defendatzen duzun beste gauza bat edo garrantzia daukana zuretzat da memoriaren garrantzia, ez da? Zergatik? Nik uste dut memoria ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa dela jakitea zer gertatu zen aurretik jakiteko non gauden eta nora joan nahi dugun. Oso garrantzitsua da jakitea borroka horiek zergaitik egin ziren, gaur egun gauden lekuan gaudelako borroka horiei esker, baina garrantzitsuagoa da ere bai borroka horiekin jarraitzeko eta eskubideen alde lan egiten jarraitzeko. Nik uste dut zuek gazteek daukazuela erantzukizun izugarria borroka horiekin jarraitzeko, zeren azkenean erail zituzten langile horiei egin diezaiek egun omenaldirik onena haien borrokarekin jarraitzea da. Gaur egun badakigu martxoak 3ko gatazka ez dela itxi, badakigu Espainiar gobernua ez duela inoiz ardura hartu gertatu zenagatik, eta gaur egun ze puntutan gaude? Gatazkaren ze puntutan? Gaur egun gaude puntu batean non justizian ez dugun ez da milimetro bat aurreratu, baina guk esaten dugu egia, justizia eta erreparazioari behatu behar diogula, eta egiaren aldetik bai egin dugun aurrerakuntza izugarria. Adibidez gaur zuekin izaten nahi naizen solasaldi hau, duela 20 urte pentsa ezina zen, duela 20 urte etzegoen horren zabalduta egia, ezta? Egia da, martxoak 3an Gasteizen denek zekitela zer gertatu zen benetan, baina egia hori ezen ofiziala. Nire aitonamonak adibidez hil ziren, egi ofiziala haien semea terrorista zela zena. Eta orain egi horri buelta ematen joan gara, eta dinamika ezberdinei esker, martxoak 3ko elkarteareko kideek egindako lan handiari esker sozializatzeko gaia eta zabaltzeko egia, eta baita ere egin diren unitate didaktikoak, egin diren bizita gidatuak, egiten ditugun hitzaldiak edo elkarrizketak, nik uste dut egian aurrera pauso handia eman dugula. Ez justizian, baina bai egian. Gaur hemen gaude martxoak 3ko elkartean, eskerrik asko gonbidatzeagatik, eta
Nola sortu zen elkarte hau? Ba, elkartea sortu zen, ikusi zelako beharra, biktimeak guztiak elkartzeko alde judiziala eta kudeatzeko. Elkartea sortu zuten batez ere salaketa bat denok elkarrekin egiteko. Ze biktimak euren aldetik modu individualean egin zituzten aldarrikapen ezberdinak, eta elkartea sortu zenetik ja denak batasun bat dauka. Eta urte pila bat daramatzagu lanean, bai hildo judizialetan, baina baita ere esan dugun bezala, alde didaktikoan edo egiaren aldean ere bai, ekimen ezberdinetan parte hartzen dugu beste elkartekin batera, eta nik uste dut garrantzitsua dela figura hau borroka horretarako. Asko hitz egiten duzue hildo judizialari buruz, konponbidea aurkitu aldugu zure ustez? Estatu Espainiarrean ez dut uste. Zeren eta oso zaila da haiek haien burua epaitzea. Ez da benetan moztu edo ez da errotik amaitu eredu frankistarekin. Oraindik ikusten ditugu orduan porterean zeuden politikariak gaur ere beraien oinordekoak jarraitzen dutela, orduan zeuden epaileak gaur ere bere oinordekoak jarraitzen dutela, eta ez denez benetako hausturarik eman aurreko erregimenarekin oso zaila da topatzea justizia adibidez Espainiako epaitegietan. Baina bi esperantza ditugu. Alde batetik Europako Parlamentua eta Europako epaitegiak, eta beste aldetik Argentinako kereia. Zerbini epaileak irekizuen kereia. Eta bi bideo horietatik nola gaude gaur egun? Europan badaukagu tribunaletan kesa bat aurkeztuta, el Comité Internacional de Derechos Humanos edo horretan daukagu aurkeztuta, horren erantzunaren zain gaude. Eta Argentinako kereiak 2008ko irailean Servine Andreak hartu zion deklarazio Martin Villa ministro frankistari, garai horretan agintzen zuen ministro bat, eta gaude oraindik zain ea zer gertatzen den horrekin. Baina, klaro, uste dugu ordutik ona ez baldin badugu erantzunik jaso izango delako, azkenean Espainiako zigorgabetasun eredu horrek bere horretan jarraitzen duelako eta trabak jartzen ari dizkiotelako. Bestalde, jakin izan dugu pausoak aurrera ematen ari direla, eta aste hauetan zehar hitz egin da Memorial Museoari buruz, hemen Elizan irekiko duten memorialari buruz, eta zer gertatzen ari da memorialarekin instituzioen eta zuen aldetik? Memoriala edo Eliza oso garrantzitsua zela guretzak, eta duela urte asko aldarrikatzen ari da Martxoak 3 elkartea, eta duela 2 urte eta erdi ekimen bat sortu zen Memoria Gara ekimenak, aldarrikapen horri heldu eta herriko pertsona ezberdinekin batera eta eragile ezberdinekin batera eskatzen zena Eliza hori bihurtzea memoria zentro, ezta? Duela 2 urte eta erdi izan zen hori, eta ordutik izan ditugu bilera ezberdinak instituzioekin. Arabako Foru Aldundiarekin, udaletxearekin, eta Eusko Jaurlaritzakoekin eta Eusko Jaurlaritza Gora institutuaren bitartez. Eta baita Elizarekin, baita Apezpikutzarekin, ezta? Ze Apezpikutzarena zen eraikina. Orduan, bilera ezberdinak izan ditugu, banan-banan, eta gero bilera bat izan genuen, azkeneko bilera izan genuen urtarrilaren 29an, denok elkarrekin egon ginela, telematikoki, Memoria Garako 3 kide egon ziren, eta beste instituzioen arteko azkenean beraien aldetik ordezkari bana, ezta. Eta hor esan ziguten, guk aurkeztu genien proiektu bat non esaten dugun nolakoa izatea nahi dugun zentrori, eta beraiek esan ziguten, edozein berri izatekotan, gurekin harremanetan jarriko zirela eta lehen eskuko informazio izango genuela. Eta harritu egin gehintuen, hurrengo berria jaso genuela egunkari baten bidez. Hemen ditut, egunkari horietako batzuen portada, atera zela, eta, nahi baldin baduzu hartu baten bat. Ikusi aldugunez, erakutsi argazkian ez da elkartekorik agertzen, sinaketan.
Bai, akordioa sinatu zuten bakarrik instituzioen artean. Bai. Ikusten da Ramiro González, Bai. ezta? Alkatea Hurtaran, Eusko Jaurlaritzako ordezkaria eta apespikoa. Bai. Hemen ez dago, esan dudan bezala, zuen errepresentaziorik. Uste duzu ez zaudetela proiektutik pizkat aldenduta? Ez gaude proiektutik aldenduta, zeren proiektua Gasteizko herriarena da, hori argi daukagu. Martxoak 3ko memoria Gasteizko herriarena da. Eta hortaz, Gasteizko memoria horren inguruan memorial bat egiteko orduan, Gasteizko herriaren iritzia izango da memorial horretan egon behar dena erabaki beharko dutena. Herrianen iritzia elkarteen bidez, edo auzo elkarteen bidez, edo sindikatuen bidez, herri mugimendu ezberdinen bidez, horiek izan beharko dute erabakigarriak bertako zentro honen kudeaketa eta edukiak zehazteko orduan. Oso importantea da hori. Orduan, egia da, hau da intentzio protokolo bat sinatu zutenak, ez dauka olako eduki zehatzik, irakurri ahal izan dugunagatik. Orduan, oraindik dena dago zehazteke. Eta dena baldin badago zehazteke, nik uste dut oso garrantzitsua dela kontutan izatea, oinarri bezala, duela urte bete egin genituen jardunaldi batzuk Gasteizen, bai adituekin, bai edukietan eta forman eta kudeaketan adituak ziren pertsonekin, 15 pertsonekin, eta baita ere tailer ireki batzuk egin genituen Gasteizko herriak parte hartu zezan. Bat hemen Zaramagan, beste bat Errekale horren eta beste bat Alde Zaharrean. Orduan, jardunaldi eta tailer ireki horien ondorioak jasota daude dokumentu batean, eta dokumentu hori, 100 horri dituen dokumentu hori, nik uste dut izan behar duela lanean hasteko orain erabili beharko litzateken oinarria. Nik uste dut inork ez lukeela ulertuko Martxoak 3ko memorial bat, Martxoak 3ko memoriaren parte den Gasteizko herriaren iritzia kontutan hartu gabe. Badakigu, lehenik eta behin, esan dugun bezala elkarrizketa asterakoan, ez da bukatu borroka hau. Zuk, Espainiako presidentaren aurrean egongo bazina, edo erregearen aurrean, edo ministro baten aurrean, ze esango zenio? Esango nuke, azkenean bizikidetza eredu berri bat sortzen ari garela, eta bizikidetza eredu berri honetan beraiek aurrera eramaten ari dituzten pausuak bizikidetzaren kontrakoak direla. Adibidez, inposatzen ari digute gure hiriko bihotzean, Banco Espainia deituriko eraikin horretan, terrorismoaren biktimen memorial bat inposatu digute, hemendik gutxira inauguratuko dena, eta terrorismoaren biktimen memorial horretan badaude estatu terrorismoko milaka eta milaka biktima herri honetakoak ez direnak kontutan izanez. Eta hori bai dagoela haien esku. Eta nik uste dut biktimen diskriminazio horrekin bukatu beharra dagoela. Hori da zeren irekiko duten memorialean ez daude Martxoak 3ko biktimak, ez da? Ez daude Martxoak 3ko biktimak, baina gu ez gabiltza eskatzen Martxoak 3ko biktiman bertan egotea, baizik eta estatu terrorismoko biktima guztiak. Horregatik elkartu gara beste elkarte memorialista batzuekin, Euskal Herriko dozenaka elkarte memorialistekin, sortu dugu memoria osoa ekimena, eta memoria osoa ekimen horren bidez aldarrikatzen dugu bereziki hori. Eraikitzea memoria bat inklusiboa dena, biktima guztiak non biktima guztien tratu bera jasotzen dutela. Azkenean giza eskubideen urraketa bera jasotzen duten biktimek berdin du nondik datorren, ez? Violentzia jaso beharko lutekete edo izan beharko lituzkete eskubide berdinak, eta hori oraindik gaur egun ez da ematen. Bagaude Martxoak 3ko bezperan, bihar da Martxoak 3a, eta ze dago pandemia honekin, egoera berezi honekin, ze dago antolatuta edo ze pentsatuta dago egiteko? Egongo dira ekintza ezberdinak, gonbidatu gaituzte bi omenaldira goizetan, bat 12:00 eta beste bat ordu bat 1:00, eta gero beste bat uste dute sindikaturen batek ere antolatuta.
omenaldiak goizetan eta arratzaldean manifestazioa. 6:00 gaude gelituta hemen monolitoan, eta joango gara segurtasun neurri guztiak betez, hemendik foruen parantzara eta bertan bukatuko da. Mila esker Nerea, gurekin hitz egiteagatik. Eta guk uste zaituztegun, martxoak 3an egin zen omenaldiaren irudi batzuekin eta reportaiarekin. Mila esker. Hacemos fotos, luego sacamos fotogramas aquí y ya está. Vale. Hasteko, Belen Arrondorekin gaude hemen, San Frantzisko Eliza parean. Irakaslea eta Elizan egon zen emakumeetako bat da. Kaixo, Belen. Kaixo. Zu hemen esan dudan bezala, hemen egon zinen, 1976ko martxoaren 3an, arratzaldean hemen egon zinen. Eta kontatuko diguzu pixka batean nola bizi izan zenuen egun hori? Bai, bueno, ni hasieran esan behar dut, ni ez nintzela egon Eliza barruan, asanbladan, arratsalde hartan poliziak oso azkar eta goiz itxi zituen sarrera guztiak, Elizaia beteta zegoen, baina ez zuten utzi ja jende gehiago inguratzen. Orduan, ni bizi izan nuen Eliza honetan egondako sarraskia ingurutatik, saiatzen, ea lortzen genuen, barruan zeudenak, ateratzea ondo barrutik, azkenean, dakizuen bezala, hemen gertatutakoa oso gogorra eta tristea izan zen, Egun hori nola gogoratzen dudanik, bueno, lehendabizi ere esan behar da martxoak 3 egun bat dela, baina aldez aurretik mugimendu asko egon zirela lantegietan, eta baita ere ni ikasle bezala orduan, irakasle eskolan, denbora asko eta egun asko egon ginen mobilizazioetan, Baina egun hartan, nik 3 gauza aipatuko nituzke. Goizean nik bizi izan nuen poz handia ikusi genuelako Gasteizko herria osotasunean erantzun ona eman ziola greba deialdiari, dena itxita zegoela, jendeak ulertzen zuela, langileek eskatzen zutena justua zela eta lortu behar zela, Eta, ilusio handiarekin. Egia da, eguerdirako ikusita poliziaren jarrera, nolakoa zen, nola jotzen zuen eta edozein modutara ateratzen zen jendearen kontra eta ja zauritu asko egon ziren eguerdirako, nik sentitu nuen amorrua alde batetik eta beldur pixka bat ere bai. Eta egun horretan gauerako zer, nagusiki amorruarekin jarraitzen nuen, baina tristezia zen sentimentu garrantzitsuena, Gasteiz zegoen suntzituta, triste, sirenak, ambulantziak, hori da nik gogoratzen dudana. Ikusterakoan Eliza, ikusterakoan hemen ditugun tiroak adibidez, ze sentiarazten dizu, ikusi zenuen norbait hilda edo? Hilda ez nuen ikusi, zauritutakoak bai, asko. Eta ze etortzen zaizu burura? Alde batetik, 45 urte pasa ondoren, ez dela justiziarik egin, Eliza hau hemen dago, badirudi epe laburrean
memoriagune bat izango dela, baina ez da justizia egin. Arduradunak libre jarraitu dute urte guzti hauetan, ez dute ezer ordaindu eta ez da erreparatu ezer. Hori da ekartzen didan sentimentua, nolabait. Tristura. Eta ondo esan duzun bezala, jakin izan dugu aste hauetan irekiko dutela memoriala elizan. Zur ustez, bada nola aurrera emateko pausu bat edo ez? Nola ikusten duzu, nola hartu duzu berri hau? Bueno, aspalditik hor talde handi bat egonda eta nik beti babestu izan dut eliza hau bihurtu behar zela memoriagune batean, ez? Horretarako leku aproposena zela, zeren Gasteizko ikur bada, ez? Entzun nuenean irratian eta egunkarietan nola akordioa zegoen udala, diputazioa, nolabait instituzioetatik eta bi sentsazio izan nuen, bat poza, lortu dugu, eskatzen ari ginena, hori horrela izatea eta eliza kustea hori horretarako, eta bigarrena zalantza handi bat, zer nahiko dute egin, utziko gaituzte herritarrei, eragilei, Martxoak 3 elkarteari parte hartzen, protagonistak izaten proiektu horretan eta kudeaketa horretan, eta hori da egiten naizen galdera. Atzo izan zen Martxoak 3ko eguna eta 45 urte bete izan ziren sarraski hau gertatu zenetik. Ikusten duzu gauzak aldatu egin direla, bide honean doazela gauzak konpontzeko edo ez, politikiegi? Nik gogoratu nahi dut, Martxoak 3ko fabriketako, lantegitako greba laborala zela hainbat eskariak eta langileen lanbaldintzak hobetzeko eta baita ere askatasun bat ere lortzeko, asanbladak egiteko eskubidea, ordezkariak izateko eskubidea, ez? Nik uste dut hainbat urteetan gauza batzuk lortu izan direla, nola ez, ez bakarrik laboral maila, nik uste dut emakumeen ikuspuntutik Martxoak 3 ondoren Arabako emakume asanblada sortu zen eta lan asko eginda feminismoan ere ordutik ona, ez? Edo hezkuntzan, ez? Euskara dugu eskoletan, beste pedagogia maila, ez dakit, nik uste dut hobekuntzak asko egon direla, baina uste dut momentu zailean gaudela eta berriro ere eskubideak galtzen ari direla eta galtzeko arriskua dagoela. Eta hurrengo urteetan horri aurre egiteko urteak izango direla eta beste belaunaldi batzuk hartu beharko duzuela lekukoa ere, baina ez dut panorama erresa ikusten zuentzat ere ez. Eta beste alde batetik atzoko ekitaldian berriro ere gogoratu nintzen hori. Ez dela justiziarik egin oraindik eta tristea. Zuk uste duzu justizia egingo dela momentu batean edo izenezkoa izango dela? Ni itxaropena inoiz ez dut galtzen, positiboa izaten naiz eta utopietan ere sinisten dut, nolabait. Nik uste dut noizbait iritsiko dela, une hori, hor jende bat lanean eta borrokatzen jarraitzen duen bitartean, bidea irekita dago lortzeko. Bai hemen, lortu daiteke momentu batean, edo, entzun daukiko duzu ere, Argentinako bidea irekita dagoela ere, orduan, nunbaitetik, noizbait, onartu beharko da hemen egindakoak bere arduradunak zituela, eta arduradun horiek politikoak, polizialak, elizakoak ere bai, eta bar, zeudela. Espainiako gobernu edo Espainiar instituzioak uste duzu barkamena eskatuko dutela noizbaiten edo jarraituko dutela horrela? Ze zaila den hori galdera horri erantzutea, ez dakit benetan, niri gustatuko litzaidake. Barkamena eta errekonozimendua pertsona guzti hoiei, ez? Eta Gasteizko herriari ere bai, ez? Ez dut erresa ikusten, baina abian iritsiko da.
Espainiar presidentaren aurrean egongo bazina edo erregearen aurrean, norbaiten aurrean, ze esango zenioke? Oso hipotesi zaila ipintzen didazu aurrean, ez dut uste horrelako aukerari. Baina aukera izango bazenu zerbait esateko? Esango nieke gogoratu behar dutela Gasteizko sarraskia eta hemen gertatutakoa konpondu gabe jarraitzen duela eta ardura dutela horri irtenbide bat eta behingoz justizia egiteko, benetako justizia. Elkarrizketarekin bukatzeko, ikusi genuen atzoko manifestazioa, atzoko omenaldiak egin zirela hemen oso gertu, monolitoan. Hainbeste jende ikusita honetaz arduratzen dela, ze sentitzen duzu? Sentitzen duzu nola poza, esperantza, ikusita hainbeste jende ulertzen zaituztela? Bai, ikustea ez bakarri garai hartan geundenak batzuk fabriketan, beste batzuk ikasle bezala, baizik eta orain beste belaunaldi gazteak ere parte hartzen dutela, duzuela horrelako omenaldietan eta hori postasuna handia da, noski. Gainera nik uste dut Gasteizen martxoak 3 markatu zuela nolabait aurrekoa eta ondorengo zerbait, ez? Eta ondoren horretan jende askorentzat martxoak 3 oso egun berezia dela eta gainera azken urteetan nik uste dut omenaldiaz gain gaur egun dauden erronkei heltzeko beharra ere mahai gainean ipintzen dela egun horretan. Mila esker Belen gurekin egoteagatik eta zure testigantza kontatzeagatik. Zuei eta ea ondo ateratzen zaizuen dena. Mila esker. Programatik garrantzitsua iruditu zaigu gure auzoan eta herrian gertatutako gertakariak gogoan hartzea eta ahal den moduan memoria egitea. Hemendik gu ere eskatzen dugu justizia, egia eta aitzapentasuna. Memoriaren borrokaren memoria. Baina gu hurrengo hilabetean izango gara hemen berriz ere zuekin, zaindu zaitezte, maskara jarri, eskuak garbitu eta ingurukoa zaindu. Mila esker gu ikusteagatik eta gogoratu, memoriaren borrokaren memoria.